Eskerrik asko, barreneko parte izan dira kontratuarrei, aurrengo lankideak ere badaude. Eskerrik asko zuei irakurrioi. Esan dokumentaroko 25 urtean erakutsi dugu zer kontago asko daukala, eta segin nahiko genuke, beste 25 urtean gutxienez, historia hau zuekin batera euskeraz idazten. Euskeraz nahi dugulako, euskaraldia proposatzen digun moduan, euskeraz bizeneko dutelako. Ez daik ez ba, gozatu baitzuta, bizi baizan, eta hartu hori gano zatisa legora, eta hori behin dagoen. Gora Mendaro! Aupa Santana! Gora Santana!
Thank